Arrats beran, liburuko olerkietan, tradizioa eta abanguardia uztartzeko saioak daude batetik, abesti antzeko olerkiak eginez. Horren adierazgarri da, Zelaian izenekoa, erotismo indartsu bat dariona, euskal literaturan aski berria den sentsualtasuna. Bestetik, gai sozialak tratatzen ere aitzindaria dugu lauaxeta. Ordurako urte asko ziren, Euskal Herriko zenbait alde industriaz beterik zeudela, baina euskal letrek bizkarra ematen zioten errealitate horri, mehatzeak eta burdinolak arrotzak balira bezala. Langile eraildu bati olerkian, gordintasunez ageri dira klase borroka, greba eta polizia ugazaben zerbitzura nola ari den. Gordintasunez bai, baina baita estetizismo apur batekin ere, ikuskizuna balitz bezala, egileari ere badagokion zerbait baino gehiago. Ene Bizkaiko mehatze gorri, zauri zarete mendiezean. Aurpegi beltzun mehatzari hori ator pikotxa lepo gainean. Lepo gainean pikotx zorrotza, eguzkitan distiratxu eta mendiz behera. Ator bidezkaz, goiza sorbaldan, kezko zerua dario nolara. Oporrotxa duk etxarte zabalean. Ukabil sendo, son jantzi urdin, jabeak berriz nasaietzan da, laguntza taukai, urrutizkin. Aurpegi beltzun mehatzari hori, ari bitartez deiak zebiltzak. Bidezkan, zela distiratzen duten txapelokerren kapa beltzak. Horiek daukaten gaizkile itxura zizpa luzeak lepo gainean. Ene Bizkaiko mehatze gorri, zauri zarete mendi berdean. Mendiz behera, lau txapelokerrez, aurpegi beltzun mehatzaria. Begi beltz horiek sastakai dira, baina zatitu ezin esia. Nonan zaramate eskuak lotuta, burdin margodun gorputz gogorrori. Sendoa baintz, etxaien odoletan bustiko uke pikotx zorrotzori. Nerbio jertzok, tranbia dardara, askatu naiz zenbat ahalegin. Baina olen zarat artean, arena hotxik aditu ezin. Zizpa luzeak sutan zeudek, opor zaratak etxarte zabalean. Aurpegi beltzun mehatzari hori, igeria di eure odoletan. Txapelokerrek edango ditek ardo honena Gomez etxean. Ene Bizkaiko mehatze gorri, zauri zarete mendiezean.